Gazteak etxe bizitza honetan sartu ziren, orain dela ja egun batzuk. Etxe bizitza Gürtel eta Panama kasuetako iruzurgile batzuena da. Beraz, legitimoa iruditzen zaigu gainera jakin da Donostin etxe bizitza asko utxik daudela eta gazteok honekin daukagun prekarietatea dela eta. Baina, lentxo betan bota dituzte, kriston errepresioa, kriston violentzia poliziala. Bazioa!